Hernanin hasi nintzen entrenatzen, herriko klubian, futbol basean pasa nituen urte pilo bat, talde gehienak ikutu nituen, infantilak, kadetiak, eta gero nesken lehenengo taldea hartu nun, eta hortikan Eibarrea jun nintzen. Han 2 urte pasa genitun, lehenengo urtea Orezko regionalian ingenun eta bigarren urtea lortu genuen Euskal Ligara igotzea eta pentsatzen genuen ja gure zikloa bukatu zela eta iritsi zaigun bukatu zela Eibarreko etapa eta berriro Hernanira bueltatu nintzen mutilak juvenilan Liga Nazionala hartzera. Nik bi entrenatzaile dazkat ez dianak oso ezagunak elitean, Jordi Teietxe eta Jon Zabaleta dia, beraiek eman ziaten nahi aukera entrenatzaile mundu hontan sartzeko eta behai esker ustez ni entrenatzaile naizela. Eta gero elitera behira, nahi asko gustatzen zaizkit Realeko bi entrenatzaileak, bai Imanol Alguazil eta Natalia Arroyo. Ni garrantzi asko emate diot talde izaera horri, taldeak sentitu behar du familia bat gehala eta horri garrantzi asko emate diot, gero futbolai garrantzia eman baino lehen. Pertsona normal bat, gizarte zitzaia naiz, Donostin iten delana, lagunekin denbora pasatzea gustatzen zait, bidaiatzea gustatzen zait eta etxekoekin ere denbora pasatzea nahiko normala. Anekdota politena nik esango nuke izan zela Euskal Ligara Eibarrekin igo ginean eta lehengo urteko Euskal Selekzioakin fase plata hori irabazi genunean, nik uste hor izan ziala bi momentu oso politak eta ez bakarrik irabazteagatik, ze hor lortu genuen talde sensazio hori eukitzea.